Eta, bueno, ba, orain udal arduretatik jaietara pasako gara. Eta gurekin izango ditugu, bueno, baditugu, Ane Aldekoa eta Taso Iranzabal, eta eurek etorri dira Zuziri jai batzordearen izenean hitz egitera, ezta? Uste dut, Bai. Tasio daukagula orain azkenengo kudeaketak egiten, Bai. sare Bai. sozialen bitartez. <laughs> Bueno, ba, hasteko, hasiko gara Anerekin, ze nolako egitaraua duzue berea da, asteburu honetan? Ba, hasteko goizean ordu batetan edo hasiko gara trikipoteo batekin herrian zehar. Hori larunbatean, ezta? Bai, larunbatean. Eta segiduan ja hasiko gara janariarekin Aldai plazan. Eta gero badator bueno, inauterien desfilea edo, jaitsiko garela printzipioz Eguraldiaren baina, arabera, bai, hori da. Hori da eguraldiaren arabera, baina jaitsiko gara printzipioz Ugartetik. Ematen du eguraldia ez dela oso lagungarria izango, eh? Ez. Bueno, bai, Hala ere hori joango egia da, zarete. egia da, bueno, lehen justo Mikel Kultur Teknikariak deitu nauela, esanez hiruretatik aurrera, printzipioz ez duela euririk egingo. Ah, bueno. Bai. Baino, Kultur nor daki. teknikariak esaten badu, ba. Bai, fidatuko gara, ez dakit. Baino, ba, hori kolokan geratzen da apurtxo bat azken momentura arte. Eta gero ja jarraituko dugu apurtxo bat, udalak ekartzen dituen, bai kontzertua, bueno, ez, Bueno, erromeriarekin bai. eta DJ-arekin. Eta, bueno, izango, berez bazkaria antolatzen duzue zuek, ezta? Bai, bazkaria bai. Eta, bazkarian parte hartzeko ondo etorria da pertsona edo, bueno, jende oro mozorrotzea, ez? Bai. Bai, aurtengo gaia gainera, bueno, azken urteetan egia da, Zuziri jai batzordeak prestatu dituen ekintzetan, aurte inauteritan, normalean jartzen dela gai finko bat, aurten lanbideen gaia erabaki dugu izango dela, batzorde guztiaren artean, eta, bueno, ba, bakoitza mozorrotzen bada eta bazkaltzera etortzeko prest badago, etortzea, tiketak oraindik salgai ditugu. Bai. Gutxi gora behera zenbat lagun batuko zarete bazkarian? Ba, ia 400 pertsona gutxi gora behera, bai. Eta aurreratu dezakezue zertan mozorrotuko zarete zuek? Ze Ba, gu, bueno, ni nire kuadrillarekin, kuadrilla osoa mozorro berdina prestatu dugu, eta egia da gaia apur bat desberdina dela, baino, loteriako umetaz eta loteriak inguratzen duen gaiari buruz mozorrotuko gara. Gu apikultores joango gara. Azkenean, ba, zerbait berezia edo egin nahi genuen, eta uste dut beste kuadrilla bat horrela joango dela, baina bueno. Bueno, batzuk, mozorrotu zaitezkete, zera, erles eta besteak apikultores. Bai, izan leike, baina gutxi gara, orduan. <laughs> Vale. Gero, zuek gonbidatzeko beste arrazoietako bat da, bueno, nolabait, egon dela Zuziri jai batzordearen barruan belaunaldi aldaketa bat, eta zuek besteak beste sartu zaretela, ez? Zergatik, eman da orain, zergatik erabaki duzue urrats hori egitea? Jo, ba, egia da azken urtetan, ba, jende gaztea sartu garela batzordean, eta, ba, ere ikusten dugu, azkenean, ba, jendea ez dela animatzen. Animatzen da, bai, farran ateratzea, 15ean haien jantzia jartzera, baino atzetik datorren lana, pilo bat lan da. Eta gu prest egon gara, ze bestela jai batzordeak ez zuen aurrera egingo. Eta, hori, Bai. printzipioz hori. Hori, Agian gauza batzuk aldatzeko asmoz be bai. Bai, baita. Adibidez, ze erronka dituzue aldatzeko, ze dinamika edo ze ekarpen egin nahi duzu? A ber, egia da, kontuan izan dugula azken urtean edo azken urteetan gertatu diren hainbat, ez dakit, gauza. Orduan, horiek kontuan hartuta, batzordearen balio berriak edo antzekoak baino ez dakit. Ez, saiatu nahi genuen, dena apurtxu bat, ba, berrizten, gazteok, ba, gehiago inplikatzen, eta azkenean nik uste dut gure erronka handiena dela, ba, gazteen parte hartzea, ba, handiagoa izatea. Eta, bueno, hori da zuen erronka, suposatzen dut, handiena, ez? Bai. Bai. Parte hartzea batez ere. Bai. Zelan ikusten duzue inauterietara begira, zelan, ze Jo, nabaritzen ba, egia da, ba, jendea parte hartzen duela, ba, desfilera dator, musika entzutera, eta ekintza ez bazkalira ere bazkaltzera, baino egia da, ba, lehen txandak, txosna txandak edo, bueno, mahai muntaketa txandak, bidali ditugula eta hor ez dugula ikusten, gure lanari laguntza bat edo. Ez, parte hartzea arlo horretan oso txikia da. Osea, antolakuntzan. Bai. Bai. Erakarri nahi duzue agian jende gehiago antolakuntzara edo ardurak hartzera edo. Bai, azkenean nahi duguna da jai batzordea denona izatea. Eta denona izatea esan nahi du denok parte hartu behar dugula eta denon artean lagundu behar dugula, ba, gauzak aurrera joateko bestela. Eta, bueno, badauzkazue inauteriak itxita, Bai. agian larunbatean jendeak gehiago lagundu dezake, holan, horretarako prest badaude. Baina gero badituzue urtean bertan beste hitzordu batzuk lantzeko daudenak oraindik zeintzuk dira horiek eta ze ekintza berri edo ze berritasun sartu nahi izan dituzu? Ba, egia da, orain inauteritatik aurrera, bueno, hasi gara ja lanean San Pedropekotan, ze bestela kontzertu zein erromeriak asko eskatzen direla azken urtetan, ba, kontzerturik gabe geratuko ginen, beraz, ja dana ixten saiatu gara, eta gero eguerdi Zerbait aurreratu dezakezu edo oraindik ez? Oraindik ez, oraindik ez. Saiatuko Badaezpada. badaezpada. Bai, baina bueno, egia da saiatu nahi garela agian esan ahal da ostirala indartu nahi dugula Bai, umeentzat. umeen artean Ze egia da ba, pizteko apurtxo bat, hori nik uste dut esan Bai, bai, hori bai, bai. Bai. Egia da, bueno, ba, hori San Pedropekoak azken urteetan izan direla, ba, gazteentzako jai oso bideratua. Bai. San Pedropekoko larunbata egia da dela gazteentzako oso bideratua kontzertuetangatik, kalejirengaitik, edo kuadrilla, edo Zuziri jai batzordeko kide guztientzat bideratua. Eta azken urteetan egia da eskatu dela, ba, umeentzako edo beste adineko pertsonentzako apur bat, bideratzea, eta ba, hori pentsatu dugu ostirala haurrentzat bideratzea, eta gero arratsaldean ba, eskualdeko talderen batekin, edo, Bai. bueno, bai. Eta, claro, Zuziri jai batzordearen koroaren harribitxi garestiena da Laudioko jaiak. Bai. Bai. Ez dakit zelan zaudeten Laudioko jaiei begira. A ber, Ba. egia esan, ez gara hasi gara, baino oso gutxi Bai. hasi gara prestatzen. Hasi gara apur bat mugitzen ea ekintza berririk Bai. egin nahi den, edo, bueno, jolasen berriren bat, edo egunoz, egunak banatzen hasi gara, baina oraindik, lan pilo geratzen da, forma eman behar zaio kuadrilla bakoitzean haren ekintzari, gure partez ere udalarekin kontaktuan jarri beharko ginateke, dana sartzeko eta dana baimen guztiak lortzeko, eta oraindik Laudioko jaiei begira egia da denbora dagoela, baino laster ja jarri behar gara. Orduan, nolabait ixtearren elkarrizketa, bale, inauteriak hemen daude, San Pedropekoak badituzue gutxi gorabehera zirriborratuak, baina, gazteen parte hartze hori sustatzeari begira, badaukazue nolabait erronka nagusiena dela, osea, bueno, Bai. San Rokeak, ez? Bai. Bai, bai, egia da azkenean Laudioko jaiak, aurrera ateratzen direla askotan egunean zehar, kuadrillen laguntzagatik, eta Bai. hori da guk nahi duguna gertatzea eta bideratu nahi duguna eta indartu nahi duguna. Ba. Gure artean gauzak proposatzea, egitea eta ez dakit, laguntzeko prest egotea. Bai, hori da. Gainera Laudioko jaiei begira ere, azken urtetan egia da txosna batzordearekin, izan den erlazioa. Igual ez da hain zuzena izan, eta egon gara beste puntu batean, sin más, Bai. lasa, rollo, egon garelako, ba, gure ekintzetan zentratuta, eta orain ere pentsatzen dugu, bueno, pentsatu dugu beti, igual txosna batzordera ere hurbildu behar garela. Laudioko eragile oso handia delako, jai asuntoan. Bai. Eta zuek, ez dakit, Zuzirirekin harremanetan jartzeko, lagundu nahi dutenek, eta bar, nora jo behar dute? Ba, Ba, nik esango nuke gure sare sozialetara, bai. Instagramera. Mm. Mezu bat bidali, edo baten bat ezagutzen baldin badu hemen asuntoan sartuta dagoela, ba, pertsona hori. Ederto, ba, mila esker Ane eta Tasio, mila esker Mila esker zuei. etortzeagatik, animo antolatu behar dituzuen ekintza guztiekin, eta, bueno, ba, ziurrenik larunbatean ikusiko dugu elkar, Bai. Aiaraldea puntuz bezala, pues, jarraituko dugulako jaia, orduan, handik, ikusiko zaituztegu. Perfecto. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta besterik gabe, gaurko azalera saioa, ba, amaitu da, eta hurrengo astean gogoratu itzuliko garela, ba, ohiko ordutegian, hau da eguerdiko ordu batetan, eta, bueno, gaur izan dugu hizpide neurri handi batean, ba, inauterien egitarau zabala eskualdean, gogoratu, inauteriak bihar bertan hasiko direla, eskolen, egitarauekin eta desfilekin eta bar, orduan hori informazio hori guztia badaukazue aiaraldea puntu eus webgunean, agendan zehazki, eta hori ez ezik izango dituzue ere, ba, egun hauetan agertzen diren albisteak, batzuk positiboak, besteak ez horren beste, bihar gogoratu berriro Tubos Reunidosko langileek, protesta dutela. Orduan, hori guztia aiaraldea puntu eusen topatuko duzue, orduan, laster arte eta ondo pasa asteburuan.